Bueno, blog horrekin blog bat egin ondoren saiatuko gara bere barnetripak pixka bat ikusten. Bloga egiterakoan txantiloi bat eskaintzen digu eta guk aukeratzen dugu, baina gero nahi dugun guztia alda dezakegu. Hasiko gera behek aldetikan, ezarpenetatik. Oinarrizkoa hau da. Guk erabili dugun izena aldatu dezakegu, nahi izan ezkero. Azalpena ere bai, hemen editaturi ematen malima diogu. Elbide elektronikoa ere, bueno, elbidea zearena, blog honena ere aldatu dezakegu, eta hori izango litzateke hemen. Gero, mezuak eta iruzkinak, niretzat garrantzitsua, nahi balima dezute blog batean, berak esaten duen 20 sarrera baino gehiago, hementxe aldatu beharko denuke, blogan zehartzen bat sarrera nahi ditugun. Gero, hemen, iruzkinak, jendeak bidaltzen dituen iruzkinak moderatu ditzakegu, hau da, debekatu ditzakegu, edo ez, guk erabakitzen dugu, azalduko den, edo ez. Mugiko horretik nahi baldin badegu sarrera baketa egin, bueno, hemendikan begiratu beharko genuke. Garrantzitsua, hizkuntzan euskara aukeratu. Aukera dauzkagu, pilo bat, orduan hau klikatzen dugu eta besterik gabe. Garrantzitsua ere ordua izan dadila, bueno, guk daukaguna Madrilekoaren antzeko izango litzateke. Eta hemen guk aukeratu dezakegu ze forma nahi dugun, hau da fetxa eta ordua zein eratara nahi genuken azaltzea gure blogean. Eta beste bat honetan, azkenik, bueno, hauek ez ditu komentatuko, baina garrantzitsua egunen batean blog hau nahi bagenu beste leku batera esportatu, inberko genuke, bueno, beste nonbaitetikan importatu dezakegu bloga, lehendikan bageneukan. Eta guk blog hau nahi bali badegu bidali beste batera, esportatu egingo genuke. Edo ezabatu nahi bali badegu bloga. Bueno, joango gera txantiloira. Esan dugun bezala, nik lehendikan aukeratua daukat, baina berriro ere aldatu dezakegu, inolako arazo handirik gabe. Ikusten dezuten ez, hemen, klikatu ezkero, aurrikusiko dezakegu nola izango den gure bloga. Atzeko plano honetan, aukeratzen mola badegu, txantiloiak ikusi ditugu, hemen atzean, hemen, zer marrazkiren bat nahi balin badegu aukeratu, bueno, klikatzen dugu hemen, eta aukeratu dezakegu guk nahi deguna, edo guk daukagun irudi bat ere izan daiteke. Eta hemen dauzkazue aukera desberdinak kolorekin jolasteko gure blogean. Zabalerei dagokionez, bloga izan daiteke estuagoa edo zabalagoa. Eta eskuineko alboko barra ere, egin dezakegu, aldatu dezakegu. Diseinuari dagokionez, hau gero ikusiko dugu, baina garrantzitsua da hemen aukera ematen digula, nabalin badegu hemen eskuinean dagoen barra hau izan beharrean beste forma hau izatea, edo beste hau, beraz oso erresa da aukeratzea. Eta aurreratu honetan, adibidez, aipatuko ditu orriaren testua, hau da, hemen ikusten ditugun hauen kolore guztiak, letra mota aldatu dezakegu, letra motak aldatu ditzakegu, letraren tamaina aldatu dezakegu, adibidez 14, eta horko letra guztien koloreak ere alda ditzakegu. Itzuliko gera, blogerrera, ez dugu ezer aldatuko, berak esaten digu ea aplikazioak onartu nahi ditugun, esango digu ezetz. Eta diseinura goaz. Bueno, diseinua garrantzitsua da, azken finean gure blogaren itxura hemendik dator. Eta ikusten dezute, barra hauek dira hor gure blogean azalduko diren zatitxo guztiak. Hemen guztiak editatu ditzakegu, adibidez, nik hau editatzeari ematen badiot, begira, hemen daukagu blogaren tituloa, baina nik tapatuta daukat, marrazki honek tapatzen du. Gero blogaren azalpena daukat, eta gero nik nahi izan ezkero irudi hau kendu dezaket edo aldatu dezaket. Orduan, nik ez dute egingo hori, eta bai hemen nik aukeratzen dut hau ezarri azalpena irudiaren ondoren. Ez dugu gordeko. Eta orduan, hemen ikusten dezute, ezta? Nik hemen sartu ditut adibidez horriak, hau aurrerago ikusiko dugu. Baina hemen dauzkagun, hauek guztiak dira gadetak dira. Orduan, hemen dauzkagunak, adibidez, musika blogak, zer dira? Hauek dira, nik erantzi ditudan, izenburua hemen jarri diot, musika blogak, eta erantzi ditut, nahi interesgarriak iruditu zaizkidan blog batzuk. Azken fina dira link batzuk, aukera ematen digu beste webgune batzutara joateko. Nola? Oso horreza, hemen klikatzen dugu, itxasten dugu URL-a, beti hemen goian azaltzen zaigu URL-a, elbidea,
webgunearen helbidea, eta hemen itxatxi, kopiar pegar egin, eta jazta, eta gehitu egingo genuke. Bueno, orduan gero garrantzitsua etiketak, etiketak gero ikusiko dugu zer diren, baina hemen azaldu alizateko gadet bezala erantzi beharra daukagu. Egutegia ere bai, neri buruz zerbait idatzi nahi balin badut, bueno, begiratu dezagun nutikan ateratzen diren hauek guztiak, aldatu daitezke lekuz, klikatuz, arrastaka eraman ditzakegu leku batetikan bestera. Eta ikus dezagun zer diren gadetak. Gadget edo direlakoak. Orduan, hemen dauzkagu eskaintza pilo bat. Adibidez, nik proposatuko izuet batean bat, adibidez, testu bat sartu nahi badezue, hau sartu genuke. Eta zer da, testu bat nahi balin badegu, hemen gadet hauetan zerbait idatzi nahi badegu, guri buruz, edo beste aukera bat. Adibidez, irudi bat sartu nahi badegu, hemen eskuinaldean edo beste tokiren batean, hau, diapositiba aurkezpen bat nahi balin badegu hori. Nahi balin badegu, YouTubera jun, baina YouTubera jun gabe hemen zuzenean, gadet hori erantziko genuke. Edo lehen ikusi dugun blog zerrenda, nik blog batzuk, estek batzuk sartzeko, hori klikatuko genuke, erantziko genuke. Eta lehen esan dudana, etiketena nik hau abokatzen dizuet. Zergaitikan? Zeren eta sarrera bat egiten dugun bakoitzean, etiketa bat jarriko diogu, izen bat jarriko diogu. Eta gero, izen hori daukaten guztiak, nolabaiteko kutsa, amankomuneko kutsa batera joango lirateke. Eta nolabait ordenatuta geratuko daizkiguke. Hemen dauzkazue pilo bat aukeratzeko desberdinak, beraz. Hori izango litzateke gadetei dagokionean. Eta orain, joango gera pixka bat goikaldera. Eta ja, gure blogari forma eman diogu eta zerbait sartuko genuke. Informazio orokorra, zenbait jende sartu den, eta bar, eta garrantzitsuena mezuetara goaz. Mezuetan, hemen, ikusten ez dutenez, mezu berri bat sart dezakegu. Mezu berrira joango naiz adibidez, eta hemen, importante, beti, tituloa jartzea, eta hemen, idatzi kontutan izanaz, hemen, idaz dezakegu nahi deguna. Adibidez, zerbait idazten bali badugu, egin dezaket hori beztu dezaket, edo nahi bali badet, link bat sortu nahi bali badet, hori selezionatuko nuke idatzi dudana, eta esteka emango nioke. Hemen URL-a lehen esan dugun bezala pegatuko genuke, itxatxiko genuke guk nora joan nahi degun, hau da ze webgunetara joan nahi degun, hori itxatxiko genuke. Eta adibidez, argazki bat txertatu nahi bagenu, hor klikatzen dugu, eta esaten digu, aukeratu fitxategiak zure ordenagailutikan, aukeratu dezakezu, edo pikasatikan, edo aukera desberdinak ematen dizkigu, ezta? Argazki bat itxasteko. Eta gero, hemen HTML bezala, idatzi bezala, HTML bezala geunden. Orduan, HTML bezala, kontutan izan, sartuko ditugun bideoak, aurrerago ikusiko dugu, YouTubeko bideoak adibidez, kode bat ematen digute. Audio orrialde askok ere kodeak ematen dizkigute. Eraz, kode horiek HTML-a dira. Beraz, hemendikan horrela hau klikatuaz egin beharko genuke. Bestela, idatziri eman ezkero, zerbait idatzi behar dugu, nahikoa da hau. Eta ikusten ez dutenez, bestu dezakegu, letra aldatu dezakezu, argazkiak sartu ditzakegu, bideo bat ere txartatu dezakegu geurea, baina asko okupatuko luke, eta errexena izaten da bideo bat balima daukazue, YouTubera edo Vimeora edo bidaltzea izango litzateke. Eta, zerbait sartzen dugunean, oso garrantzitsua, etiketa. Orduan, etiketa, gero lehen esan dugun bezala, gure zerak ordenatzeko izango litzateke. Orduan hemen, etiketa bat jartzen dugu, adibidez, bideoa, ezta? Eta, egin da, gero, ikusiko dugu, aurrikusi dezakegu gure sarrera, eta niretzat garrantzitsua hemen, aukeratan, idazten dugunean, agian, hemendikan honea idazten dugu, eta guk ez dugu osoa idazten duguna punta batetik bestera egoterik nahi, eta orduan sakatu, sartu lerro jauziak aukeratzen bali badezute, aukera ematen digun, guk egindako lerro jauziak edo adibidez hemen amaitzen nahi bali badugu gure letra honeaino etorri gabe, hori utziko lehiguke hori egiten, bestela lehiguke utziko. Bueno, eta atzera joateko, berriro editorera joateko, suposatzen dugu sartu dugula, argitaraturi eman beharko genioke, oso garrantzitsua. Ez dela, alperrik ari gara.
alare gordetzeko aukera ere badago eta aurrerago sartzekoa. Bueno, orduan, hemen klikatzen dugu eta esaten diogu ez dugula ezer gordeko. Beraz, ikusi ez dute hemen sortu du sarrera bat, baina nik hori ezabatu ingo dut. Orduan, klikatzen dut eta ezabaturi emango diot. Orduan, nik hemen dauzkat bi sarrera lehendikan. Orduan, nik egin dezaket, hemengoa editatu dezaket. Etzai gustatu nola geratu den. Fijatu zaitezten nola, hemen aurkezpena jartzen duen. Hori etiketa bat da, adibidez, ezta? Begira, ze etiketa erabilitu dan. Oraingoz, bakarrikan aurkezpena izenekoa erabilidet, bai? Baina sarrera hauek noiz sartu ditudan informazioa hemen dago, informazio ematen digu. Eta editatu nahi baldin badet, ezabatu dezaket ere, baina editaturi ematen badiogu, berriro aldatu dezakegu sartutako informazio guztia. Ez dut gordeko, ezabatu, editatu, eta gero, argitaraturi emango genioke, berriro. Hemen, nik uste dut, hau izango litzatekela importantena, garrantzitsuena. Eta gero, jakina, ikusi blogera ematen badiogu, joango inateke bloga ikustera. Eta ikusi dezutenez, lehen ikusi dugun marrazkia. Bukatzeko horriak ikusiko ditugu. Eta horriak dira nolabait aukera ematen digute guk sartutako gauzak, nahi izan ezkero, horko kutsatxo batzuk, nolabaiteko kutsa batzuk izango lirateke. Orduan, egin berdeguna da, horri berri bat sartzeko, horri berria ematen digu, eta horri huts bat aukeratzen dugu, bai? Eta hor, adibideztik hemen pagina principal, aldatu ingo dut, editatuko dut, eta jarriko diot, nagusia. Jarriko dut. Aukera ematen dit ere, nahi izan ezkero, horri horiek izan ditezela sarbidea beste webgune batera. Hemen emango genuke orduan, klikatuko genuke, eta hemen horriaren tituloa jarriko genuke, eta hemen horriaren URL-a emango genioke. Eta orain bai, bloga ikustera goaz, eta ikusi. Hau da, goiburua, azpitituloa ikusi dugu, eta gero hemen daude, nagusia guain esan dudana, argazkiak hemen gauzak sartitzakegu, edo webgune batera eraman gaitzak, ez da? Gero hemen daude sarrerak hauek dira, hemen daude musika blogak, eta oso ondo dago zeren eta zuzenean editatzeko aukera ematen digu, hemen klikatu ez gero. Horri ikustaldiak, etiketak, aurkezpena bakarrikan daukagu, baina nik beste sarrera batean berriro aurkezpena etiketa erabiltzen badet, hemen bi aurkezpenean bi zenbakia azalduko litzateke. Eta hauxe litzateke oraingoz guztia.